Bueno, intentzioa zen, urtero bezala, Domingo de Piñata ateratzailea, eta nola aurten Miguel Ángel ja utzi egiten du, eta beak organizatu du gure ensaioakin beti bezala, Zozeeko abesti guztik. Eta benetan guri ikasle berriei olako aukera bat ematea jotzeko, eta oso dinamikoa iruditu zait, eta gainera hortaz aparte, politia ez beste urtetan zein duten, baino oso interesgarria iruditu zait. Eta nire kasuan, guain dela 20 urte, asmatu nun ikasleekin osatzea konparsa bat piñata igandetan. Eta Miguel Angelek erakusten diguna da, abestiak nola diren, nola jo behar diren. Kalean jotzen dena ez da partitura originala, oso antzekoa da, baina ritmoak ezberdinak dira, nota batzuk. Baina behintzat oinarria berak markatzen digu. Gure musika eskolan beti eduki dugu filosofia bat, eta filosofia hoi izan zen ekitaldi, herriko ekitaldi guztietan parte hartzea. Bueno, Miguel Angelek musika eskolan indu lana izugarria izan da. Azkenen banda bat sortzea eskolako ikasle guztiekin, eta batez ere bertako musika sustatzea eskerroneko nik uste izan behar deula denok guztiok. ¿Quién nos iba a decir a mí, por ejemplo, que nos conocíamos del instituto, estuvimos juntos en clase, que íbamos a acabar, pues eso, tocando en la banda de alumnos, bueno, él dirigiendo, por supuesto. Miguel Angelekin oso ondo jutea ze azkenen kalea ateratzezeanen bete ukitzezu lotxa, baina azkenen behakin zaudenen lasaiago sentitzezea eta beto itezu. Bueno, hasieratik Miguel Angelek jende hartuta, utxutxetik hasita, solfeo hasiretan, gero bakoitze bere instrumentokin, dedikazio plena izan du, bai partitura montatzen, bakoitzek bere partitura egokituta, eta hor dauko ameritua. Helburuak asko izaten die. Niretzako garrantzitsuena beti izaten da ikasleak ondo egotea, gustora jutea, ensaiatzera, klasera, eta hortik aurrera ja beste gauza guztik etorriko die haiekin. Dena izan da lana eta lana. Eta oso eskertuta gaude bera egindako lanakin. Miguel Angel aurreneko biztazo baten, Ez da oso guapoa. Oso pertsona serioa emateu. Ez da oso sexia. Ez dakit zer daukan. Baina gero izugarrizko umorea dauka. Ura bezala behinkatua behintzat bada gizon hau. Eta nahi iruditzen zait, urtetik urtea gehioa idala ateratzen. El agradecimiento con él es simplemente que no hay más que ver el grupo que estamos, que hay de todas las edades y de un montón de gente que ha participado durante un montón de años. A Miguel Ángel había que hacerle un monumento, todas las charangas de Tolosa, todos los adultos, niños que hemos pasado por la música escola, una labor en la sombra, sin ponerse ninguna medalla, o sea, un figura. Miguel Ángel como profesor es un ejemplo a seguir. Creo que es una especie en extinción. Voluntarioso, meticuloso, cariñoso al mismo tiempo, anima a todo el mundo a participar en lo que sea y siempre desde el cariño y con una paciencia extrema. Y cuando desaparezca de la academia, gracias a Dios por jubilación, le echaremos muchísimo de menos. Agor kabraiak. Guk oso ondo pasatze dugu, beakin, egia esateko. Hombre, musikari egin dion ekarpena nire ustez ezinbestekoa izango da, aurrerantzean ere Tolosak musikari daukan lotura horrekin jarraitzeko. Baina batez ere da jende gaztea eta ikasten duenari ikastea nola ateratzen da kaletikan.
Ez da bakarrik lau paretanen artean eta gauza da akademikoa, baina baita edukidin behar duzu pixka motivazio pixka bat hoi ikasteko bere instrumentua. Eta hoi lortu du erabat Miguel Angelek. Gutzako suposatzea suerte bat, asko ikaste dugu eta kaleatetzea, kale-kalaitzea eta la. Aratago jundala, bere irakaskuntza baino aratago junda. Azkenen nik uste denoidi inkulkatu dugu bertako musika, ze garrantzia daukan musikak Tolosako kulturan eta horrek etorkizuneako asko balio. Uste hori gelditu diteala jendearengan eta ikasleengan. Zure ofizioa, musika irakaslea izatea, gustatzen baldin bazaizu, pazientzia eduki behar duzu, derrigorrez. Tratatu behar duzu bai umekin, bai heldukin, bai gaztekin, haien guztiekin. Antolatzea, kalejira, kontzerto, konparsak eta horrelako gauzak ez baldin badaukazu pazientzia jai duzu. Eta eskerrik asko Miguel Angeli, batez ere bere pazientziagatik. Oso horretxa ematen du, baina guazten geha jotzen, salto bat ematen dugu, gure klaseetatikan, baino ez gaude prest, eta azkenean berak sufritzen du hori. Eta eskerra batez ere horregatik. Horrelako lana egiteko, bi gauzak eduki behar dituzu oso garbi. Alde batetik, gustora egotea ikaslekin, gustora egotea ensaiatzen, gauza prestatzen, eta beste aldetik lan asko prest egoteko egiteko. Zeba, ez balin badituzu partitura prestatzen, ez balin badituzu partiturak egokitzen, bai umeentzako eta bai helduentzako ez daukazu ezer. Orduan, lana egin behar duzu, lan asko dago, baina egin behar duzu gogokin. Baina Miguelek lortu dena da arrobi bat, musikarien arrobi bat. Eta gauzako lehen esan duten bezala, zuzen jo eta behar da moduan, ez askotan txarangan, libre albedrio izaten data. Agurra alde batetik tristea da, zeba, nei pena handia ematen zait hau guztea, baina, pentsatzen dut, norbaitek etorriko da nire atzetik eta nire lana jarraituko du egiten. Así que, futuroa ondo dago. Eta beste jende inguruan eukitzeak meriton bat badu. Ez dakit zeiten duen, baina meritoa badu. Bihotz-bihotzez eskerrak ematea, beak indezun lanagatik, musika eskolan, musika bandakin eta oportunidade ematea gu bezalako pertsonai bertan parte hartzeko. Nekin eta nere alabakin nola portatu zea. Eta gu bezalako baldragas batzuk eta aguantatzeko ere, pazientziare soberan. Eta elkarrekin momentu askoz gehiago izatea espero detela. Eskerrik asko Miguel Angel denangatik, muxo handi bat. Eskerrak emateko daukazu jende asko eskerrak emateko. Alde batetik ikasleei, beste aldetik gurasoei. Eta ikasleak naiz eta gaztek izan edo helduak izan, haientzako horrelako ekitaldiak oso gustagarriak izaten dira, oso aproposak. Urte hauek pasa die, aita, eta etapa bat bukatu da. Alare inauterikin lotuta seituko duzu, Alkoianokin eta beste toki batzukin. Orduan espero dut etorkizunen ebai, haindik inauteri askotan ikustea eta Tolosakin oso lotuta jarraitzea. Eskerrik asko. Eta, espero dugu, zeitzeko ez dakin nola ingo dugun, baina zerbait egin beharko genuke. Bestela faltan botako dugu eta ez dakit.